Guk begionez ikusten dugu kulturako zerga pizgarriak eguneratzea, bai ikusentzunezkoetan, bai arte eszeniko eta musikaletan, eta bai liburuetan. Uste dugu beharrezkoa dela, are gehiago ikusentzunezkoen kasuan lurraldeen artean sortu den desorekaren ondoren. Hiru lurraldeak kontutan hartuta ordea, ez da egon bateratasunik eta agerikoa da zer nolako kaltea ekarri duen horrek. Euskal Herria Bildun harmonizazioaren alde gaude eta horregatik Gipuzkoan eta Araban elkarlanean landu ditugu zuzenketak. Horrela foru arau hau hobetzea da gure asmoa eta hemen onartzen bada aukera irikiko da Araban ere bide beretik jotzeko. Eta hain zuzen ere espero dugu horrek Bizkaian ere eragina izatea luze gabe. Pizgarriak ez dira guztia, horrekin bakarrik ez da nahikoa. Eta euskarazko ikusentzunezkoen kasuan, kenkaria 70%erainokoa izatea proposatu du Aldundiak eta jakin dugu, oso berriki jakin dugu, Eusko Jaurlaritzak 70%era igo duela diru laguntzetatik jaso dezaketen kopuruaren muga hori eta guretzat albiste pozgarria da hori. Baina neurri hauek guztiak, pizgarriak, diru laguntzak ez dira nahikoa. Izan ere, eta halaxe esan genuen diputatuaren agerraldian ere, gure ustez falta da estrategia bat, hain justu estrategia nazional bat. Eta aurkeztu ditugun zuzenketei dagokienez, jarraian azalduko dizuet zer helbururekin aurkeztu ditugun. Lehen zuzenketarekin proposatu dugu jatorrizko bertsio bakarra euskara hutsean duten obren kasuan portzentajea izatea 80%. Eta Espainiako araudian jada kopuru horretara igo dute euskarazko obren kasuan ezarri beharreko kenkaria eta horrek esan nahi du hain justu Europak baimentzen duela hori eta baduela segurtasun juridiko nahikoa jada. Eta uste dugu guri Gipuzkoan badagokigula euskarazko lanak ahalik eta gehien laguntzea lurraldeko egoera soziolinguistikoa kontuan hartuta. Bigarren zuzenketarekin ñabardura bat egin nahi izan dugu, errealitate kultural kontzeptu horri euskal errealitate esan nahi izan diogu izan ere, irudilezake Gipuzkoan egonik ezinbestean behar lukeela euskal errealitate kulturala izan, hala zehaztu gabe, baina uste dugu beharrezkoa dela hori zehaztea. Urrengo zuzenketarekin ikusentzunezko obra bat zailtzat hartzeko zerrendari beste egoera bat gehitu diogu. Hain justu lantzen den edukia emakumeen eta gizonen arteko rol banaketa apurtzeari, genero eta sexualitatea adierazpen ezberdinak aitortzeari edota gure gizartean dauden diskriminazioak salatzeari lotuta badago. Eta gure ustez hain justu halako lanak bultzatzea ekar dezake pizgarri honek eta pedagogia lana handia egiteko aukera emango luke. Urrengo zuzenketarekin, arte eszeniko eta musikalen zuzeneko ikuskizunen kasuan publizitate kostuak esplizitatzea proposatu dugu, izan ere ikusentzunezkoen kasuan berariaz dago ezarria, baina ez arte eszeniko eta musikalen kasuan. Bosgarren zuzenketa erretiratu egin dugu eta haren ordez akordio bat lortu dugu Eusko Alderdi Jeltzalearekin. Gure proposamena zen jatorrizko bertsio bakarra euskara hutsean duten obren kasuan 15%ko kenkaria aplikatzea, 5%ko aplikatu beharrean eta itzulpenen kasuan ere 35%ko kenkaria aplikatzea. Izan ere jatorrizko proposamenean ez da kontuan hartu hizkuntzaren aldagaia eta gure ustez euskarazko edizioari laguntza handiagoa eman behar genioke. Eta EAJarekin lortu dugun akordioan, zehaztu dugu kenkari horretaz baliatzeko, baldintza izatea, guztira argitaratutako liburuen gutxienez 50% izatea euskaraz argitaratutakoak. Beraz, poztekoa iruditzen zaigu akordio hau lortu izana eta hemendik eskerrak eman nahi dizkizuet. Eta gainerako taldeek aurkeztutako zuzenketei dagokienez, gustu Eusko Abertzaleak eta Euskal Sozialistak taldeek aurkeztu dituztenen inguruan, horietako 2 liburuen edizioari dagozkio eta esan bezala akordioa lortu dugu gai horri dagokionez. Urrengo zuzenketa zerrendako 10. Dena baita ere akordioa lortu dugu eta lehen aurreko hizlariek aipatu duten bezala Aldundiak urtero emango die batzar nagusi hauei kulturarako pizgarri fiskalen emaitzen eta horien eraginaren berri eta horrekin hain justu gure helburua izan da urtero jarraipen bat egitea, haren efizientzia aztertu eta hobetzen segitzeko
aukera zabaltzea, eta gure ustez ezinbestekoa da 21. mendeko politika publikoetan ebaluazioa modu jarraituan egitea eta pixka bat inertzietatik aldentzea. Eta azkeneko zuzenketaren kasuan, zioen azalpena aldatzeko zuzenketan alde bozkatuko dugu.